Egunon guztioi, iritsi gara kanpainaren azkenengo egunera eta gaur nahi izan dugu Bilbora etorri EH Bilduko alkate talde zabal batek lagunduta. Hauxe da EH Bildu. EH Bilduk ordezkatzen du gertuko politika. Zero kilometroko politika da EH Bilduren politika. Da politika bat eraikitzen dituena soluzioak jendearekin batera. Gertuko politika bat, gertutasunean dago gure indarra eta hauxe da gure indar politikoaren oinarria. Gure lidergoa da lidergo partekatu bat. Soluzioak eraikitzen dituena jendearekin batera. Kooperazioa jartzen duena lehiaren gainetik. Eta jendearekin batera eraikitzen dituena soluzioak. Hauxe da guk EH Bilduk praktikatzen duen politika. Eta gara lehen indar munizipalista Euskal Herrian. Horregaitik gara ezagunak eta horregaitik gara geroz eta gehiago. Gure politika jendearekin batera egiten dugulako eta soluzioak jendearekin batera eraikitzen ditugulako. Iragan maiatzaren 28an ziklo politiko berri bat hasi zen. Eta nire alboan dauzkadan personak dira ziklo politiko berriaren arkitektoak. Ziklo politiko bat hasi da jada Euskal Herrian. Aldaketa bat gertatzen ari da eta aldaketa dator hain zuzen ere beste politika baten eskutik. Jendearekin batera eraikitzen den politika berri baten eskutik. Soluzioak jendearekin batera eraikitzen dituen politika baten eskutik. Kooperazioa lehiaren gainetik jartzen dituen politika baten eskutik. Eta herri xede baten arabera gobernatzen duen politika baten eskutik. Alderdi interesak aspiratzen dituen politika baten eskutik. Hori da martxan dagoen aldaketa. Aldaketa hemen da. Eta orain tokatzen da aldaketa hori Eusko Jaurlaritzara ere eramatea. Hori da apirilaren 21an jokoan dagoena eta uste dugu aldaketa hori ja atzera ezina dela. Aldaketa neurri handi baten gertatu delako eta ekidin ezina delako. Beraz, apirilaren 21an hiru herrialde hauetan jauzi bat emango dugu politika berria instituzio nagusietara eramateko. Politika bat jendearekin batera eraikitzen dena, kooperazioa jartzen duena erdigunean, eta herri xede bat jartzen duena erdigunean. Herri xede baten arabera gobernatzen duena. Hori da apirilaren 21an, Eusko Jaurlaritzan, apirilaren 21etik aurrera, Eusko Jaurlaritzan ere martxan jarriko den politika.